Gipuzkoako Artxibo Orokorrak emandako beka bati esker Oiane Oliveri Korta doktoreak 16. mendeko Gipuzkoan emakumeek izan zituzten funtzio eta zeresana aztertzen dituen liburua kaleratu du. Lana Gipuzkoako Artxibo Orokorraren ikerlanak bilduman argitaratu da. Gure artxiboko linea editorialetatik datorren liburu bat da, eta helburu zehatz bat du gure artxiboak. Ez bakarrik gordetzea, baizik eta gordetzen da hori ezagutaraztea. Azken batetan, gure gordailu historikoaren beste atal bat da, artxiboa eta han dauden altxorrak, espezialistarentzako oso importanteak izanik ere, gizarteari zabaltzea da gure helburuetako bat. Izenburuak berak adierazten du ikerketak 16. mendeko Gipuzkoako emakumea, etxea eta estamentua dituela aztergai. Estamentu kaparea. Hain justu emakumeek gizarte sistema hartan zituzten funtzioak. 16. mendean kapareen edo hidalgoen estamentua gizonek eta emakumeek osatzen zuten. Emakumeei dagokienean, garai hartako Gipuzkoar eliteetako emakumeek betetzen zituzten funtzioak eta haien atribuzioak aztertzen ditu liburuak, eta batez ere etxeen gobernuaren testu inguruan. Eta hori zergatik, emakume haiek etxea, leinua eta kaparetasuna ardatz zituen gizarte batean bizi zirelako. Eta, emakume horiek ez zauden bakarrik, gizon batzuk zazkaten aldamenean. Horregatik, liburuak aztertzen ditu gizanun emakume haien arteko harremanak eta batez ere botere harremanak. Emakumeek zenbait funtzio bete zituzten etxeen gobernuan, ondarearen transmisioan eta ezkontzari dagokionean. Funtzio horiek ezinbestekoak izan ziren Gipuzkoako etxeak eratu eta gobernatzeko, eta ondorioz, sozialki ere izan zuten garrantzia funtzio horiek. Ondarearen transmisioari dagokionean, herentzia jaso eta transmititu zezaketen emakumeek. Gehienek herentzia dote moduan jaso zuten. Beste batzuk etxea jaso zuten eta horri esker biziraun ziren. Hala ere argi utzi behar da horrek ez zuela gizon eta emakumeen arteko parekotasunik adierazten. Gizartearrek gizonezkoak hobetsi baitzituen eta haiek izan baitzuten etxea, ondarea eta abizena transmititzeko ahalmen handiena. Emakumezkoek herentzia hau jaso zuten edo besterik ez zegoenean, edo etxeen interesaren arabera, hobezenean, etxea eta familiarentzat emakume batek jasotzea. Kaparen estamentuan anderearen zen emakumeek lor zezaketen estatus gorena eta hori ezkontzarekin lortzen zuten. Izan ere hori zen emakume haien helburu nagusia. Anderearen estatus horrek etxeak gobernatzeko eskumena zekarren, etxea baitzen zutabe gizarte kaparean. Andereek etxearen barne egituraketan zuten zeresana, baita ezkontzan eta seme-alaben gaineko autoritatearen gauzatzean eta harreman sareetan, eta baita ondarearen kudeaketan. Ondare hori kudeatu egiten zen, eta kudeaketa horretan gizon eta emakumeak aritu ziren. Eta gainera, elite horien interes ekonomikoak egin batean behintzat, Espainiako monarkiari lotu zitzaizkion. Esparru horretan aritu baitziren komertzioan, erregeari zerbitzatzen, eta esparru geografiko hortan ere eduki baitzituzten jabetzak eta errentak. Gizonezkoen antzera emakumeek ere parte hartu zuten etxeen gobernuan, baina muga batzuk ere ezarri zitzaizkien. Muga horiek emakumezkoaren generoak zehazten zituen. Ondarea bilakatu zen gizarte desberdintasunak zehaztu zituen funtsezko alderdia. Eta hor datzain justu etxeen gobernuaren garrantzia erabatekoa. Gizonezkoen antzera, emakumezkoek ere parte hartu zuten prozesu hauetan, eta prozesu horren baitan definitu zen beraientzat genero femenino bat. Generoa unean uneko gizarte harremanek eta historiek egituratzen dutelako. Etxearen barne ordenak eta sexuen arteko diferentziak bat egiten zuten genero hartan. Horregatik,
etxeko parte ziren neurrian eta etxeko handere ziren neurrian posible izan zen emakumezko haiek proiekzio publikoa zuten eta komunitateetan boterea eman zieten esparruetan parte hartzea, baina aldi berean genero femeninoaren definizioak mugat batzuk ezarri zizkien. Hala emakumeek inoiz ezingo zuten kargu politikorik izan eta aitarena zen figura politiko nagusia. Aitaren botereak barnean zeukan emaztearen gaineko autoritatea. Mujer, casa y estamento en la Guipúzcoa del siglo XVI. Liburuaren azala Francisco de Mendietak egindako kuadro baten oinarritzen da. Kuadroa Gipuzkoako Foru Aldundian dago, hain justu Oiane Oliveri Kortaren liburuaren aurkezpena egin zen tokian bertan. Mendietaren lan oso ezaguna da hau, Begoñako boda edo Kapareen ezkontza moduan ezaguna.